Kaixo, txoriene guardion martitzena dagoeneko, zigor. Hori diote. Eta erresta bigo xokin etorten gara gaur. Gaurkoan nirian, da, inspirazio bat, nire ama Mallorcan egon zan, hau ez da, Mallorcako errezetia, baina holako eguneko menu bat hartu zauen, eta nire amak dauko itxuria argazkixak bidaltzeko gure familiko WhatsApp taldera, beti jaten duen guztia da. Holan bidaiatzen duen bakoitzean, jaten duen guztixa. Eta hori behitxu, inspirazio bat da. Ideiak ataratzeko ondo etortzen da. Bai. Eta horako eguneko menu baten, hartu zitsun honek arrautza purtuak, bustan gixatuakin, goian holan murtuta da esan dagoen bitxo. Errezeta politxa da, txorinera ekarrikot. Beraz, ideia Mallorcatik, baina, gaur Donosti ningo. Bikain. Bustana lapiko baten frigitxu ingo eta gorde. Kasola berian, tipula, azenarioa, tipulatxa eta berakatzak gorritxu, belar usaintxuekin batera. Kasunetan, erromeroa. Gorrituta dauzenean, irinapur bat gehitxu eta jarraian ardua, salda eta arageixa. Kozina hau ordu batez lapiko askarrean edo 3 orduz lapiko normal baten. Bitxartean patatak eta arrautzak frigitxuko ditugu, arageixa dauenean atera, desegin eta saltza birrindu ingo gurinakin loditxuz, eta patatak eta arrautzak apurtu ingo ditugu. Gero ustai batekin plater baten oinarreixan jarri eta gainean arageixa saltza apur batekin. Beraz, lana badaukago aurretik. Oso, ondo? Bai, esan, ze galetu Ez, hemen arrautza apurtuak asko inditugula. Hemen arrautza apurtuak inditugu. Nik aspaldi ez dutela jaten, Hemen jangen dituen. Bai, jangen dituen. Azkenak egin dituena orburuekin. Azkenak. Orburuekin egin dituen arrautza apurtu bai da. Orburu fregitua patatak jarritzen gaina. Patatak honek paketekoekin behin ditugu. Bai. Memorixa txarra daukat. Bai, baina, hemen antzarranak egin ditugu, gero fuarekin egin ditugu, betiko urdai azpiko eta arrautzekin makaia barekin egin ditugu, baita hori oso tipikoa Portugalen. Eta azkenean eskura daukagun zerbait, ze normalen patatak eta arrautzak nik uste dut etxe guztietan egoten direla. Eta gero, bakizu klasikoa izaten dela, urdai azpikoa, txistorra txorizo erabili alda, holako beste zerbait, baina, nasketa gero hori dana apurtuta, eta horre... Nire etxean gulakin zan, holan... Abitu, nik gulan ez du puratu inoiz. Ba ez, nire etxean pila bat eta asko gustatzen zen. Osa, patata, gero gulak erreta holan olioak inda pixkateta, eta gero arrautzak. Eta berakatzakin hori da. Abitu. Eta holan jaten ziren da, goxuak. Oso ondo. Kontua da, eskuragarri dagoen zerbait, goxua dana, eta kasu honetan, pixkat esan dezagun, landu hau ero, zebitu, nik bustanan sekule zitzaidan autuko. Ondo. Bai, bustananik besta, hori pentsagatelako zehose oso originala. Orduan, pentsauna ben behitu. Eta hau esan da, txalma zail batzuekin, ero txerrienakin, nahi duzuena ze, patatakin eta arrautzakin patri, denak ondo eskontzen du, ondo geratzen da, orduan, zen nahi esatea, bakoitzak hemen imaginazio ematea dauka, eta bere gustora gozatzea. Hori, eta kasu honetan, eingu bustana, lapiko normal baten, ez lapiko azkarrian. Eta horregatxik, errexago izango da gero, atalak eta atarateko. Ze, normala dan bezala, hau, ez da bardin gixatuko, zati hau bezain. Ondo. Ze, handixagoa da, eta, denbora geixau bieko dau. Orduan, joango gara, eia dauzen einean, ataraten. Oso ondo. Oso ondo. Arrautza ditugun hontan, betiko galdera bat, lehenengo, zenbat aldiz jendeak, arrautza nun gorde behar dira, karo, dendetan eta supermerkatuetan da, kanpoan eurkitzen ditugu, eta gero, komendatzen digute, beti arrautza oskailuan saltzea. Ja, hori segatik da. Hori segatik da. Horrek zergatia badauka. Arrautza temperatura aldaketekin oso gaizki moldatzen da. Honena da oskailuan izatea. Zuen etxean arrautzak baldin oiua badituzu, arrautza jartzen dituztenak, hoiek jaso eta oskailuan gorde zeituan. Gaina oskailuan ez dauka zentzurik atean daukan arrautzak ekartzeko toki horrek, normal oskailuetan, nik gaur egun ez da horrek ekartzen duten, bai etartzen dela, holako moldetxo batzuk ero arrautzakan jartzeko, baina horiek atean ez jarri, zelen esaten genduena, temperatura aldaketak ez ezki ondo etortzen, eta irekitzen da izen ibiltzea, eta gaina horrek ateak ematen dion golpea arrautzen dago txarto. Ja, ez da pentsau inoiz, Bai, eta segatik ez daude oskailuan saltokietan. Kontua da, saltokietan, oskailuetan izango bagenu, hartu, oskailutik ataratzen dugu, etxera eraman bitartean eta ez dago oskailuko temperaturak. Hor, temperatura aldaketa badago, gero ura egiten dana da kondensatu gainean, eta hori arrautzen dago da txarrena. Horregatik, jasotzen dituzte,
Eta beraiek ez dauzkate oskailuan egiten dituzte jaso arrautzak, kartoietan jarri eta ero saltokira. Saltokian guk erosten ditugu orduan temperatura aldekaetarik hor ez dago. Bai. Eta gero gu bai, sartzen ditu etxian, eta etxian oskailura eta hoberena niretzako da bere kartoian bertan. Ero etxekua baldin badira garbitu pixkat eta holako, zuek guzi nun sartzen dituzuen, baina kontua da hori oskailuan, etxean izan behar ditugula oskailuan, eta atera bakarrik berabili behar ditugun, bai frigitzeko, bai bizkotxo bat egiteko, eta holakotan batzutan bakizue komenigarriagoa dela, ordutxo lehenago ateratzea, erraztu egiten duelako gure bizkotxo bat egiten badu, arrotzeko garaian, maionesa bat egiteko bezaten dute, hobe dela kanpoko, lehenagotik kanpuan izaten badugu, oskailutik kanpo, hotzakin epelakin, honetan kanpokoakin, maionesa bat ez dut inoiz arazorik izan, baina, berez teoriak esaten du, hobe. Orduan, hori argi datu da. Oso ondo, arrautzak erosi, oskailura. Argi bai, gixatu bat itxen dozunean, azken aldixan hain ditut desente gainera, hori lehengo aragisa itxen dugula plantxan, eta hemen geratzen den aragi arrasto horrekin, danakin, hor erregosten die barazkixak. Kasu honetan, nik aukeratu ditut berakatzak, desente, tipulatxak, azenario eta bitipula. Baina, kasu honetan be, batzuk piperra bebai botatzetzie. Bai, klasikoa, nirean, nik olakoetan nik egin, kipula azenario porrua eta baratxuria. Horrek erabiltzen ditu. Baina, piper saleatan nien, eta jende baduko itxura, ni piperra egizan guarnizio moduan daulan, gero, baina eltzekariei da marmitako botatzen dio piperra, eta gutxi gehiago hori, holan piperra ez dute askorik erabiltzen. Nik aukenan, ere Aitita Jesus, etzala nira Aitita, zedan nira mama alargun geratu zan oso gazte, da gero berriz eskondu zan, baina niretako beti izan zen Aitita Jesus. Eta berak, etzankiko sinatzen. Ezakixen arrautza frigitu bat eitxia bez. Baina berak zauzkan bere trukuak. Eta beti, lehenguen gainera egon ginen gogoratzen, beti esaten zauen. Dilistek sekretu bat daukie. Berak ingo bazauen holan. Egun nire ingo bazituen modua. Eta beti esaten, piper berdia. Bera, igusta bitxen jakonez, eta beretako hori beti, gainera beti esaten zauen. Baina, ekusingo zuen. Baina, horrek esan nahi du, kozinatu ez zuela iten, baina sukaldian zer gertatzen zan da basekiela, eta basekiela bere guztua zein zan, eta piper berdiaken nire dilista gustatzen. Zen iramama, hasieran ezotzan botatzen, piper berderik dilistei. Eta, gero, Jesurekin zauenetik, berriz, beti piper berdia da hori, sakratu. Trukua. Bueno. Oin, erregozi barritxuz barazki guztik, ez? Hori da. Nik arrautza kontuekin jarraitu gut. Oso ondo. Hemen arrautzetan, ikusten duzu guk hauek oskailuan izan ditugu, eta kondensazioa eta zida, zenbaki batzuk eta euskate, beti hemen txorienen behin baino gehiotan aipatu izan dugu, arrautzan oskola oso porosoa dela eta kanpokoa sartu egiten dela. Lehengo eta bain hemen erabiltzen den tintura hau jangarria da, pintura hau, tinte hau jangarria da, orduan kalterik ez digu, jentea esaten bai, eta hori barrura pasako da. Ez, hori jangarria da, eta zenbaki batzu dauz, Hor, hainbat zenbaki letra batzuk, eta horrekin zer esaten digute? Lehenengo eta behin, jarri aldi dute ze baserrikoa da, nok ekoitzia, lurraldea, gero jartzen digute bebai data, ze berez arrautzak jartzen erruten dituztenetik, 28 egunetan komeni da, 28 egunean jatia, orduan, iraungitze data izaten dute, gero, bagizu hor, 0 zenbakia lehengoa 0a bada ekologikoan da, bata bada kanpoan hasitako arrautza da, baina pentsuak ez dut ezetan ekologikoa izan behar, bia bada, etxalde baten barruan, hau izango zen, txoriene barruan egongo ziren, ez dira kalera ateratzen, pentsuz elikatzen dira, eta hirugarren zenbakia badan lehengoa hori da, kaiolan hasitako oioen arrautzak diren. Orduan, hainbat informazio ematen digute, eta, baliagarria dena. Eta gero, bakoitzak aukeratzea, bere poltsikoan arabera, alde batetik. Guk beti hemendik, nik pentsatzen erresa dela beti gomendatzea babitu. Ekologikoan, bata, eta hori da bata, ekologikoa, edo ogixabe, hori ez, ama horekoa, ez dakit zolakio igual, ez dakit pusketa batek 4-5 euro balixa dauenak. Baina, mundu osoak egisa da, ezin dagoela horre gauzak ordain, orduan, lehengo poltzikoa ikasuein. Eta bigarrena, aukitzen duzua aukeratzeko, kalidadia bebai badauz,
Eta apresiatzen bozue, eskertuko zue gero. Nik hor bai daukadala ohitura begiratzeko da danean, juten naiz erosten da, supermerkatu batetara eta lengunean aipatzen genduen, ez? Ba, Euskal Herrian urtero 65 kilo esan genduen janari botatzen omen dugula sakarretara, ez? Nik badaukadan ohitura da denean erosten dudan guztia iraungitzetan data denari behitzen diot. Eta han bistan baldin badaukat, hemengo arrautza jarri ituztela daudela lehenagotik, baina atzekoa jarri ituzte, eta beste 5 egun gehiago dauzkate, nik atzekoak hartzen ditut, eta denean iraungitze data beranduena dagoen hartzen dut. Gaba horretarako patata tortilla bate izan? Printzipioz, naiz eta gaba horretako bada, ze freskoago daude arrautza horiek. Ja, baina norbaitek eramango itxute. Norbaitek hartuko, norbait igual ez zaio inporta, eta niri bai inporta zain, nahi ditu dalako arrautzarik freskoenak, hartuko ditut, iraungitze data sarrena, luzena daukatena, eta hori denekin, nahi berdin zait, zer danai behiratuko diot, eta batzutan eskaintzak izaten dituzu, ez dakiz zer, eta eskaintza badago, bere presioaren erdian badakizu, da iraungitze data dala biharko egunekoa, bihar. Komeni da bihar baino lehenago jatea, eta, segun zer dan, batzutan presio ondo badaude, eta esaten zu, hau freskoa, ero esain freskoa izatea, ez da gehiagin abaritzen, erosten dut. Baina bestela nik danean, bana izolan behiratzekoa, eta, 12an beharrean, 14an iraungitzen bada, 14koak hartuko ditut. Eta, denak. Nik, hori, momentuan arabera. Ze izaten bada, gaba horretarako itxeko bastakit, aragi bat, eta, aragisa justo igual freskua nolan, aragisa eta arraina izaten bada, gustatzen gatela freskuena hartzia. Baina izaten bada, saltza bat, edo hori, arrautzak, edo jogurrak, berdin jat. Egisa esan... Arrautza freskoa, nahi dut esan, zuk, arrautza, nahiz eta gaur erabili behar dozu, ez dut esaten bota behar aldan. Hemen, bakizu, arrautza jakiteko freskoa dan, zuek arrautza kraskatzen duzue, sarteira, eta gero eta gehiago iriki, gero eta ez da freskoa, hau da, arrautza freskoa bilduta geratzen da, horrezen nahi du esan, bere zuringoa egiten dana, egunak aurrera joan alda, hor bakizu, aizea eta sartzen dan ez da, juten da, diluitzen, pixkat, urtsuago geratzen da, ez da konpremio. Orduan, arrautza batzuk, anik, hortan kalitatean, baina, jogur batean agian, artizagoa bada baina barituko zu, berrienak ere hona badak egongo dira, ero besteak bifiduz gehiago izango dituz. Nik eixen bat, nire bikoteak itzen daulako lan, janadeixa botaten dan eta lekutan, eta askok, aukeratzen dugula beti, hori ez, arrautzak, beti freskuenak, eta gero bestiak, askok, supermerkatu askok eta, bota itxeitxuzte. Hori da izan da... Orduan, nik atzaitxut, horregatik, militantziagatik igual izango da. Hori izan da gauza nik sekulestu dena ulertu botatzearen. Ni ere, katerineko enpresa batean honitzen, eta garai baten, esaten zuten, gero hori bideratu zen, baina egiten zen, sobratzen zen janari guztia bota egiten zen. Baina, ez dakit, ni badakit Frantzian da, olako gauzak eta gero espetxetara ematen zituzten. Ja, bi eguneko, berez, saltzeko ja ez txarra daudelako, baizik eta zuk zerbait saltzeko iraungite data bat izan behar du, ez dakitzen bat egunekoa, eta horiek, ezin bazin dituen ja, komertzio normaletan saldo, espetxera ero, emon norbaiti, ez bota, mesedez. Nik esango zuza, azkenean etxian daukot eta egunero ikusten dut, eta gauzia da, logistika aldetik, kontu saia dela, eta ordainu inbidela, eta orduan askori ataratzen jakiela merkiagoa botatzia, norbaitxei emotia baino, eta gero behitxu bida hori segurtasun, elikagain segurtasuna, ez? Ondo egotia, egoera honian, da horretarako albaitari bat diozu, logistika da, kristuna ondixa da, horregatxei batzui, etika baino, poltsikoa da. Bilboko kukutxa gaztetxea zanan, jatetxea ematen zuten, menua ematen zuten, eta hor jasotzen zituzten, hango inguruko dendariek eta oso presio honian ematen zuten, eta letxuga itxusiak, tomate itxusiak, eta olako gauza guztiak zeuskatenak ja ez zituztenak erabiltzen saltzeko, kentzen zituzten apaletatik, beraien dako gordetzen zituzten, musutruk eta gehienetan, eta hori jartzen zuten. Eta hori, azkenean, letxuga bati, kanpo kostoak, holan badadola pixkat kendu itxuzu kanpokuak, eta barrukoa ondo goten, eta hor truko bat bestela da, isotzetan sartu letxuga osto horiek, holan pixka potzo lanen daudenako,
sartu ura eta izotzarekin, da ikusiko duzu nola bizituko diren momentua dira. Alternatibak badauz, beti dauz. Bota ez, mesedez, aldala. Ja, ireki ez da, oskailuan izan duzu, astuta nahi gabean atzekaldean, eta badaukalako geruza fin bat txuria gainetik, eta gurtu egiten zaitxo, eta galdetzei zuzen moduz, eta familia, umeak eta, orduen, hor ja boten bada. Lizunakin pasatzen dana da, normalien igual tomate konzentratu edo tomate saltza, sartu duzula oskailuan da, atara jatzula lizuna. Bai, batzuk itzen da bina da, koiara batekin hori kendu da, gero, tomate hori erabili da hori ezin da egin, ezkenean lizuna ukitzen bada bolan gainean, hori da dana kutsatuta dagoela. Bai. Ez duzu probatzen, ni probatu izan dut, eta barruko espadau txarra, espadau lan pikantia eta ona, oten da, ez? Albaitaria daukau etxian. Nirea da min gaina. Eta berak esaten dau, hori ez daula. Bada espada ona, ez? Bada espada. Bale. Bueno, arrantzekin hemen txerriakin moduan dena erabiltzen da, ez da izan zen, txerriana dena erabiltzen da, barrautzakin ere, hemen, aipatu genuen nola bere oskolarekin, eta horrek birziklatu, eta honek... Hortuan eta erabiltzeko lan ongarri bezala esan gauen, gero kartoiak eta iten hasi ziela arrautzaren oskolakin. Orain, zuek arrautzak izu hemen zuritzerako orduan, hor nola dukan mintz fin bat, kentzeko batzutan hor geratzen dana itxatzei da eta oso desorosoa dela. Mintz hori, oin erabiltzen hasi dira eta antza, kolageno pila bat omen dauka, gero, nola dau, Espainetan da sartzen dana jendea. Kolagenoa, bai. Azido hialurronikoa eta, berreun proteina, ez, laurun proteina baino gehiago dauzka, oso interesgarria izan daitekela, esate dute, azalerako eta karakolen barraskilloen mukiak eta esaten dien moduen, zauriak eta sendatzeko oso ona omen dala hau. Atarazi nolako teledendetan eta egoten ziren barraskilloen kremak eta... Jarraitzen dute, jarraitzen dituzte ematen, horrek, bai. Jarraitzen dabe. Nik ez da, medikuntza... Modan egon ziren, ba? Nik hospitalak kendu ingo nituzke eta jendeari esan bakarri teledendan saltzen duten guztia hartuta, 100 urte biziko dira. Lasai asko, publizidade hori entzun da bintzat. Ez esan hori norbaitxek zein gotu. Ez que kontua da, jarraitzen badute hori ematen patri, da, saltzen dutelako. Eta norbaitek sinistu jenduelako eta erositen duelako. Hori ziur. Antzan mintza hor, oraindik, ez dakit, ja saltzen duten ero, baina etxean aukera dago lortzeko norberak, eta hori da, zuk, hartu barrautzak, karskatu, erabili barrukoa, eta ero mintz horik kendu, inbarra, utzi lehortzen, behin lehorra dagoela, ondo xeetu, holako hautz txiki bat, eta gero, hori zaurian emon bardozu. Nik, saltzen badute holan ja kontrol batzuk, etxian nik indakua, biru etortzen bazaizkit holan hemengo gure euskal sorginak ero, dienak jendia kontrolatzen dula holako hausataz, esaten, hau holan funtzionatzen du, agian hartuko, baina holan nik neuk, gure Julentxok gomendatuta, lehenengo... Bede dietistak. Bere famatua. Ez dakigu ezer berataz. Azkenean nola... Gero kontauko esku. Betxo, galdetu behar dio. Hementxe, baraskixak erregosten dien bitartian, beste tipula, hasieran bi tipula jarri binauen, baina, nik uste dut bata haundixa zala, eta gainean negarrez hasien azta. Eraben gura geixauk itxia, hementxe, gogoratzen dut zuegu, 5 tipulatx, 5 berakatz atal, 2 azenario, eta tipula oso badauela. Berez, baraskixen gatik ez da izango, eta menutziko ditugu erregosten aragixak utzi dauen arrastuakin, eta bitartean joango gara, ze hone die, arrautza apurtu batzuk, bustan gixatuakin, berez, patatak. Arrautzak bai, baina, denbora gehiago eraman gauzku patatak, beraz, patata frikituak. Zuk, badokotzolan modu bat, holan, itxeko guztetan gatzu arrautza apurtuak, ze horrek eskola batzuk badauz. Batzuk badauz, patata frikituak itxe dituztela, holan, makiltxotan, beste batzuk, laukitan, edo ataletan, laurdenetan, holan, xafla finetan... Patata frejitxo, makiltxoetan beti. Gure etxean patata frejitxoak, agian egiten badi beste modu baten, hor hartu eta sardeskarekin da erazatuko nahi. Patata frejitxoa, gaina, da, hartzen ditu, holan azten da, holan jaten, holan izango zen, harto buru bat izango zen modu nahi, eta gizu jankin holan jaten azten da, itxeitu gauzatzuk erraro da, kontua da, tontoka, patata guztia bera jate itxula.
beste deskuidatzen bagara ia bat ere ez digula usten, eta patatak asko maite dituela gure seme. Eta niri, tontoka, ontxe berbetan, astu jat, erromeroa jartzia. Hementxe, eskai aukitzen bozu ebe, oso ondo geratzen da. Azkenean honek, belar usaintxuek horrek emango zaie bai. Indarra. Bai, indarra, da sapore holan sakona gure gixatuai. Berez, hau martxan, eta bitartean, patatak zuritzen. Eta era tradizionalean, ero zu nola ba, zuen etxean nola itxosue? Makiltxotan. Laukitxotan inoz oinuz? Makiltxotan. Ez, baina ikusi izan dut. Bai. Guk etxean egia esan patata apurtuak ez ditute askotan egiten, Gurean, ez diaitan aldera inan arrautza frigitu saleak atara. Ez, eta ogiak nahi dut, hori apurtzean patatak eta hainien behin da, eta hau aukeran nahi hau gartu, eta gu ibili jola arrautzak inan. Bueno, bakizu, arrautzak mundua da. Nire arreba lehen beti zuringoa jaten zaren lehenengo, eta ero gorringo azkenian hor, hauan. Blof. Horrena bukaerarako usten da beti. Nik dana apurtu beti. Dana apurtu, olako ogiakin, apurtu dana ondo, eta gero, ros, dana ondo naztota, eta platera garbi. Hori, nahi nik, eta bikotean platera gorringoan nik garbitzen dut. Ogiakin ez du, eta itura igustitzeko, da, pekatuen etzak. Bueno, lehen, zaurian eta hori, nik alderatuko izut, nik propoleoa, bere egunean, esan zera, propoleoa, azkenean, bantzekoa da, nik uste dut, geruza hau, arrautza dukana barruan, izango da, pixkat, besteko ero barruko arrautza, eta propoleoa hori da, ez azkenean, erleek egiten dutena, erlauntzan egiten duten, paretetan egiten duten, geruza jartzen dute, hori, zaintzeko, beste somorroen gandik eta erlauntza, eta hori, alkoholetan disolbatuta lortzen den propoleoa, nik propoleoa bere unean ezagutu nuen, eta esaten ziaten, zer zan, eta esaten, bale, oso ondo, bai. Adituek eta hitz egin da jendearekin eta gaur egun ni propoleoa, egunero, neguan, egunero hartzen dut, goizetan, propoleoa, eta udanez. Hau, lehen, ez zauen, horako jalea reala edo deitzen zana? Ez daukaz ikusi. Ez daukaz ikusi? Propoleoa da, erlauntzaren kanpoko paretetan erleek berai egiten dute horako geruza bat, eta jalea real da jatekua erabiltzen duten. Hau ez dute, hau da, babestako erlauntza. Eta hori iten da, lortzen da, alkoholetan disolbatzen da dute hori, geruza fin hori, eta horrek, onura pila bat dauzka. Saltzea dituzte gaur egun karameluak, holako... ikusi izan dut, horrek estarrirako eta... Estarrirako oso. Sartu zeuzenien bebai horrek karameluak eta saltzea dituzte. Antibiotikoa ez dakit, igual, urra hunditan sartzen nahi nahi zen, baina... Antibiotiko naturala. Baina oso ona da, eta nik, nire gehien bultzatu ninduen hartzen, zegoen hemen etortzen zen mediko argentinar bat, eta honek egiten zuen, honen jentia tratatzen zuen asko minetatik eta erleen pozoiarekin. Erleen pozoia hemen ez dago iture, baina honek hartu, eta atera egiten da, hori gero xiringaekin sartzen da minduta daukasun tokian, eta onurak oso handia dira. Ota, esan. Hementxe, irina gehitxuko, azkenian gero hau loditzeko, alatabe, nahiko loditxo geratuko da, ze bustanak badauka, kolageno pila bat, eta gero saltza holan biltzeko eta asko balixe dauena. Alatabe, irina nik beti botatzen dotzat, ez dakit itxura kontua izango da. Nik ere botatzen, beti. Bai. Eta gero, izango da, ardua? Ardua desente, zazpirunda 50 mar, bustana ardoeran. Hori da. Ardo saltzan. Ardo saltzan. Gero botako zau salda. Eta azkenik aragixa. Hemen joango da kosinatzen, esan dakoa. Ordu bat lapiko askarrean aukitzen badugu, hemen txe, 3 ordu segongo da. Ploplo. Bere... Eta 3 orduan zuk uste duzu gure lantaldea esautu. Gure artean, Patriolan konfiantza. Patata frigitxoek hemen bizirik iraungo dutela. Beste patata bat, behitu badaukat hemen, gero beste batzuk bai badauzkau, berez, igual tokatzen gaku olako txanda batzuk itxia. Berez, utzi guzue, patata frigitxu honek jaten, beste batzuk eitzen, aragixabe prestatzen, holan tapiakin, eta segitxuan bueltako gara, arrautz apurtu jatera. Atala dugu saltzia, birrinduin jo, hor da apurtxo bat
bueno, murrizten ointxe botako zau gurina gorputza eta distiratzeko, eta bitxartean, hementxe, aragia, desegiten ikusten duzue, oso biguntxo geratzen dela, hementxe aukala bebai kolageno guztixa holan asurrai ondo itxatxita, eta hementxe martxan, patata bebai frigitxu itxugu, gatza botatzau, eta bakarrik arrautza gartzen da hobixa ekarri dugu, behingoz. Bueno, behingoz ez, ja, batzutan karri. Hemen, irina ez dilezunei, norbait zeliako etxean baldin badukazu eta saltza loditzeko hor bi aukera dauzkazue. Bestela, hartu almidoia erabili, hartu almidoiekin loditu, eta bestela da, geratzen den, atatzen zaitu zuen likidoa, birrindu ondoren, deiragazio ondoren, utzi murrizten. Utzi murrizten, da lasai lodituko zaizuela, gainera esan duena, hor daukan kolageno holan brillo oso brillante geratuko zaigu, eta lodituko dela. Eta beste bat, loditzeko saltzak erabiltzen dena da, gurina. Hau, Frantzian, nik, inoiz aizpatu, lan iten genduenean, han, sukalde buruak, zeukan olako kaja bat, kaja dana gurina, eta saltza guztiak denak ligatzen zituen, loditzen zituen, gurinarekin, zegoen adaskarekin, eta ziren, oinarri ezberdina, baina dana ziren, salda bat, fumet bat, barazki, belarru zaintzu ezberdinekin, segun zer rezeta zen, eta loditu denak gurinarekin. Ze txarto, ez? Astuna iruditzen zaiz. Azkenean, olako, nahi dut esan, gu, eta frantziko olako jatetxe askotan, olako errezetan bat jatea ona, baina menu guztia horrelako saltzekin oso pisutxu egiten da. Niri oso pisutxu egiten zait gehiegi gustatzen. Orduan, dana zira holan, dana gurina, baina dena bezala patri, asko, ez da ondo. Betxunek zelako distira daukan, eta usaina ondiokan teknologiak estoskulako albidetzen etxera ertzia. Iritsiko da. Hementxe, hori xua, berotzen dan bitxartien, ze hemen ingo ditugu gero arrautza frigitxuak, jarritxuko tolan aragisa mamurtzen. Oine ardoa erabili dugunez saltza hontan, hemen Euskadiko ardoak eta mundu mailan modan daude, oin izan da, martxoan izan zen, horre Düsseldorfen, hor Alemanian, ProWein ez da nola esango dan alemanez, baina 2024 eta omen da Europako ardo gintzako erakusketa profesionala, ez? Hau da, garrantzitsuena, eta profesional guztiak egon nahi dutenak, eta aurten Euskal Herria junda bere sigiluarekin ara, junda Basque Country, Basque Wine izeneko... Baina, badagoelako gauzaik edo? Batu indituzte, eraman dituzte hemendik, 27 upategi, Euskadikoak, Naparrak ez, hemen eraman dituzte, hor, Arabar Herriosako upategi batzuk, txakolinakin eraman dituzte getarikoak beste 6 Arabako txakolinana beste 2, Bizkaiko bat, eta beste holan ardo bereziak eta egiten dituen olako beste sigiluren batero joan omen da, eta horiek, han egon dira, beraien estana jarri diete, eta Euskal Herriko ardoak munduratzen. Oin bertan, Alemania dela munduko laugarren hemengo ardoak erosten dituen laugarren estatu eroa, gehien erosten dituena, horre laugarren klasifikazioan, gehien erosten dituztenak estatu batuak eta Inglaterra eta omen dira, eta merkatu horietan horrei kasu inbar zaie, eta balako gauza internazionaletan nahi ez egon behar da, ze bestela ez bazaude, ez zaituzte zautzen. Ez da existitzen. Ez da existitzen. Eta, hor, bitxe izan zen, pandemia garaian, niri junginen reportai bat egitera txorienekin, remeiuriran, kuadriako bat dago lanean, eta berak esan zian, zigor, guk oin bertan, paleak bialtzen ari gara, iparraldeko herrietan. Aztakeri bat. Apresiatzen da belako. Eta, ardo garestiak, ardo onak, eta esan, bialtzen ari gara, paleak eta paleak horra... Pila bat. Postenaz, eta politxa dabe bai, batera joatia danok, ez? Ez holan, ez dakitu, upategi bat holan bakarrik, baizik eta hori bat, danok batera lan eitxia, eta holan, marka bezala be bai, Euskal Arduena, bentzutak puntazo bat egiten zan. Eta, zuri ezagutzeko. A ber, guk ezagutzen ditugu, baina munduak ezagutu behar gaitu. Mentxe, puntillatxua azten da, niri gustatzen gat puntillakin. Ez dakizu puntilla salia zaren, no? Ez diotolan garrantzik gehiegi ematen nik. Ni pila bat. Aputxo bat kozineko geixau, danak batera jarri itxut hemen. Jo, oin atatzeko
arrautza pizza bat. Bai. Atarako nola bait. Apurtua jongo dienez. Apurtua, Guk apurtu ja aurreratu egiten dugu lana, orduan, eta, nahi baduzu, mamurtuak eman aldizu, txori egiten duten moduan hartu, eta mamurtu, eta gero... Alaxea. Zego, eskerra txori eskarela jaio, ez dela horra, txikitan hor dana... Bueno, badao teoria bat, nik hori entzun duk aztetan, egiten zutela, hartu, eta txori egiten zutena gurasoek umeien hartu, mamurtu, eta ero hartu, eta ero eman hori. Pertsonek? Bai. Ai, ama. Nik hori entzun da daukat. Eta hor zeur, sarean sartzen bazaretero, zerbait aurkutioko zu, ez da izein zuzen eiten zuten norbaitzuk hori. Bueno, ontxe, nire txeko trukua, zigor. Artasixekin. Labana da zadezka biharrian, gukau, beti artasixekin. Bai, Eta nire txian nola niken da. Bai. Eta nik, Bai jo. Batxian moruan. Nik, Portugalen, gustatu zitzaian nola egin ziutenan aurrianan, bueno, baina hori, zerbitzari etorri, eta txiki egin da. Hori jatetxetan nola izan bida. Nik ja badaukat hori, zuri ez basa izkizu lan nahi baduzu gero, ez da, itarrautzen bustiero, ez dakit. Ba, ezin dozu. Ez, han behintzat ezintzat, ez zuten usten. Bueno, ba, hola xe. Hau kanpoan geratzen da. Bai, hau be. Pasai ez du plazertxo bat, mesez, Igor? Beste plater basikindu behar duzu, nio gana gehiago? Hemen ezin dugu janda. Hau, fin kandidata. Nola doa, emaiz? Hola xe. Hau, oinarri bezala. Nik uste nu gura zala razioa. Ez, horregatxik jarten dabe eguneko menutan da. Kamilari, gutxi hongo da olako menu txikia atatzen baute. Olako arrazio, bakizu nahi dutela. Beteta. Bikotea onzan dula... Kritikatzen beti, ebile bizara? Ez, kritikatzen ez. Dola gutxi onzan bikotea hor Madrilera juntzien kontzertu batera, eta bueltan Somosierra pasata da toki baten, bere okindegia eta azukala eta gozotegia eta bueno, razio batzuk esan, zigor, atea ginen handik, eta merke eta oso ondo jonda. Baina zerrenda, zehola, tiket hartu behar zen txanda hartzeko, jateko, Bai, enbesta jende. Bueno, pasauko ez da zu, elbidia guk momentuz, hemen txorienen, ez gara beteko, baina, degustazio bat eiteko, betxu zelako goxoak honek, arrautza apurtuak, bustan gixatuarekin. Pero ez ikusten zaitxu, Zigor. Bai, hau da, esaten dutenean, denbora! Hori nola, badaude batzuk, askarri biltzen diena horrek golan. Horrek programa horiek, ez? Mosaretuko nasartzen? Danetik apurtxo bat? Hau ez da esan behar zelan duen. Nik uste dut, hau, denak mundu guzti hor bestaldean, ikusita bakarre jasaten dut, ba. Nahixa da, arrautza apurtuak, hona duzela, txoixuekin da urdai aspekuekin baina bitu honekin, be? Hene? Nik aukeran honekin nahi jo. Bai? Eta ontxasuk bigarrengo moduan oran? Tempuratxo bat. Bai, lagunok, barazkiak tempuran yakitori saltzarekin egingo ditugu. Eta, bueno, zerbait berria baldin badukau errezeta hontan, bi gauza, yakitori saltza ez dugula inoiz txorienen egin. Eta hemen irin berezi bat, risol irina, hau adria nahiek eta asmatutakoa, eta horrekin ingo dugu. Gainerakoa, bueno, barazki batzuk, bakoitzak nahi dituena jartzeko, eta, bueno, horrein kontatuko izuet, nola ingo duen errezeta. Saltza egiteko behar ditugun bi ardoak lurruntzen jarri eta jarraian gainerako osai guztiak gehitu. Tenpura egiteko azukrea, gatza, legamia eta ura nahasi, gero bestaldetik bi irinak nahasi eta likidoekin batu ondoren oskailuan sartuko ditu 3 orduz. Barazkiak irinetik eta tenpura nasketatik pasatu eta frijitu olio berotan eta zerbitzatu saltzarekin batera. Bueno, esan dakoa, egurra emango diogu honi eta lehenengo hemen daukat xakea, arroz patxarra izango da. Eta hemen mirin ardoa dala olako ardo zuri
gozo bat ardo moduan erateko, kozinatzeko bakarrik da. Ni probatu dut ardo moduan, eta ez da, egongo dira. Nik proba ditut, mirina egisa esan ez, baina sakea proba nagoen olako, jatetxe japoniar baten. Sakea bai. Eta joselako goxua. Baina. Karo, kalidadiak eta kalidade bai, badauz. Bai. Honek, zigor galderatxo bat. Bota. Honek ze jango itxu, golan, eskuekin, edo sardexoekin, o labanakin, o zela jaten die? Tenpurak eskuekin, ero makiltxoekin. Asko jota utziko izut, makiltxoak erabiltzen. Besterik ez. Orduan ezin dutzen nire tresnerian hizkuntza erakutzi. Bueno, sentitzen dut, hau behintzat asaldua duzu, noski. Igual txotxekin berdina egongo da. Bueno, hor daukazu plater bat, nahi izan eskero, horrekin, eta koiala daka, jan alduzu nahi izan eskero. Hemendik esaten duztia, esetze bako jabia uste dut. Vale. Alberto, zuia janduzu nahikoa da. Jarraitxo erosetakin? Ez, hau lurruntzen. Jetxingo du pixkat, hemen utziko du pixkat erdira ero lurruntzen, da ero botako dizkiu soja saltza, eta bi azukreak. Hau da, azukre zuria, eta koko azukreak kasuntan, ero beltza izaten baduzue. Oso ondo. Orduan, nik hemen bestaldetik tempura iteko. Azukre beltza, gatza, eta legami freskoa, ero kasuntan, baina okindeikoa, okindeiko legamia, eta urarekin, ur hotzarekin, ja izotzekin batera daukadala hemen, nasi, eta ero, bi irinak batu, eta hemen. Oso ondo. Holan, aipatzeko askar-askar jakitoria, dala saltza bat, holan, Japonian asko erabiltzen dana, baina jakitoriak itxenotza erreferentzia brotxetari. Hau da, oiasko brotxetari edo oiasko erreari hasieran jakitori ditzen jakon, eta gero, brotxeta moduan ezagutzen da. Brotxeta danak, naiz eta otarrainxkanak izan edo guak juaragiarenak, baina jakitori moduan ezagutu die. Eta normalian saltza hori da, gero, holan, gainetik jartze dutzena. Barazki eta holan herriei. Baina, gaur egun erabiltzen da, barazkiak tempuran eitzeko, arroz baterako, pastarako, da zabaldu inda pila bat. Gero, gaur gainera gauza bi berri dauzkau, jakitori saltza, eta frisol irina. Hau azkenean, Adrian haiek eta asmatutako zerbait da, beraiek zuntz bada, gari irinetik ateratakoa, eta honekin lortzen dana da, olio gutxiago zurgatzen du, kurruskariago geratzen da, eta, egia da, hau denda gutxitan izango zu, espada holako denda espezializatuak, hosteleritzakoak eta holakoetan, baina erosten baduzu aukera poto txikian, ero kiloko potoan, kiloko hartzen du, segia da gero etxean erabilpena ematen dio, eta interesgarria den produktua, nik uste dut. Hau da hori ez, garitik eratorritako olako zuntz bat, zigorrek esan dauen bezala, bakarrik ikusten dutzie dextrina, da, eguneko gariaren dextrina, eta horrek itxen dago oso kurruskari geratzia holan gero testuria. Horregatzi tempurarako erabiltzen da, gero gozogintzen eta bai erabiltzen da pila bat, azukria ordezkatzeko, ez guztiz ordezkatzeko, baina azukre gutxi hau erabiltzeko. Berez, baditxu erabila pila bat. Bai. Eta benetan, tempuretan da nahitzen da. Hori bai, tempura bat egiteko eta kurruskari geratzeko garrantzitsua ura oso hotza, eta kasu hontan, guk hau oskailuan gordeko dugu 3 orduz, eta ez dugu utziko kanpoan, normalen beti, legamiak erabiltzen ditunean beti, kanpoko temperaturan hartzitzen eta altzatzen ez. Tempura batean garrantzitsua da hotz-hotza egotea, orduan hau, oskailura joango da eta oskailutik hartuko dugu. Hemen, bien bitartean, lurruntzen dauzkagun gure likidoei, botako diguna da. Soja saltza, neurri berdinen da, 100 mirina, 100 sakea, 100 soja saltza, gero, 25 azukrea, zuria, eta beste 25 beltza. Hau, irakiten utziko du, eta gero, masterclassa, geratu gurekin, espadakizuen horbait sardeskata nola erabili behar da, lasai, geratu gurekin, eta gero nik, hauek tempuran frigitu bitartean, lehenengo truko bat emango sardeska nola erabili, bale? Itu holan erabiltzen da. Ala ontsa gatoz. Hori da, sardeska, nik lagunen erabilera ia mostiko erabili behar nizut. Hemen daukazu, ikusten daia, etxetik ekarritako oskailuan, gaina, bezperatik izan dut, atzotik, eta ja nola blu hasiedan hor burbuiak eta, gure tempura orea prest daukagu, hau, murrizten, hor poliki, eta oinin behar duguna, frigitu, zertan, olioan, olio hon batean, feten liba aukeratu, zeatik, urzanteren marka bada, ez da oliboa findua, hau, 140 oliba olio virginia estra dalako, eta honekin, hau izan da, oliba olio estra izan da, findua baino askoz hobea da. Frigitzeko perfektua.
urreztatu eta kurreuskari usten dugu dana holan urre kolorekoa dena. Nutrizio kalitatearen eta errendimendu gaindiezinaren aukera zoragarria. Saltza, frijitua, gisatua, gozogintzan ere erabili alduzue, eta gaina azido oleiko eduki handia dauka. Beraz, badakizue, feten liba, olako errezeta, erosuek nahi duzuneko 140 oliba olio virgin est. Orduan. Beraz, feten liba eta gero trisol irina horrek utzeko dudana kurruskari. Bueno, izango da munduko tempura oberena guk hemen. Bueno, Adriak hau izango zuen bere garaian, 3 Michelin izarre, laura igoko zioten, bakarra izango zen munduan, lau dauzkana. Ziur, bueno, ez dakik kurruskari atarako da, nik gero probia ingotzatolan labanakin. Kras. Eta ontxe, sardexka eta labana atara ditu dela. Bai. Ingo berba, honi buruz, sardexka eta labanai buruz, bakitzu, kode bat dauela. Bueno, lehenko dezu, Frantzian egon zara lanian. Kode bat zertarako? Honek zu jatetxerata da soi esenian. Bai. Segun nola usten dozunoan platerian sardexka eta labana, hizkuntza bat da zerbitzarian entzako. Berez, lehenko gauza, hori kontu bainoren zu Frantzian egon zara lanian. Bai. Eta bertan ikusi dut, badauela, Frantzian eta Eskozian, holan jartze dituztela, zerbitzatzen dituztela... Nik ez dut ikusi, gure jatetxean, ni honitzen... Inoiz, beti normal, holan, internazionala. Internazionala. Gora begira. Bai, zega, inean, 3 Michelin izarretako jatetxe bazan, kanpotar pila bat juten zian, eta nik, Frantzian egon naizen, eta bide, askotan joan naizela Frantzian, ez ditut aurkitu buruz bera, inun ez. Nik, erakutzeko zen, betxo. Holan jartzen baitxuzu, hau da, gurutzatuta, baina ez diela ikutzen. Bai. Hau da, pausa, nahi da esan. Hau da, geldi. Vale. Gero, betxo, izaten bada, holaxe, gurutzatuta, eta labana eskerrera begira, bai. Horreik nahi da esan, urrengo platera mesedez. Gero, holaxe, egoten bada, eskumaratz begira holan bi aldiak, labana eta sardexka, horreik nahi da esan, platera ikaragarri guztau jat, hau amarrekua, aparta, bikaina. Gero, haukitzen badie, holan bukatu inozula. Vale. Bukatu inozula eta xilmaz. Ja, bukatu da. Eta holan, jarten bozu, gurutzatuta bezala, gurutze bezala, hau da, kruz, hau ez jagustau, pape! Da, uste dala gaina, zerdezkan sartuta ero, ez? Gurutzea ere ez da holan konbat? Hori, Japonien eta izango zen holan sotza hor sartuta, ez? Violentziaz. Nik, Patrik, benetan gaur lehengo aldiz ikusi dudala hori, inun ez dut ikusi. Gaina, hosteleritza eskola nahi dut esan, guk zerbitzari lanak ere egiten dituen, eta erakutzen ziguten zerbitzarien munduko dana, eta hori erakustean nahi eta nahi eskoa izango zen ikustut, eta gaur da lehengo aldia ikusi dudala. Nik holakorik ez dute benetan sekula ikusi, eta agian holan izango da, ero lehen garai batean. Gaur egun nik nik ez dakit oraindik. Kodiak eta hizkuntza sekretuak beti izan dien, eramamak itxen zaren honekin beti esaten dago, zelen di honek aixiak entzekota dienak. Abanikuekin, era? Horrek, abanikuekin beti itxen zaren behitxu, izaten bada zabalik, izaten bada alde honetara da zauzela mutilakin. Bestela, soldera zauzela. Alkondarakin esaten bat, kanpoan eramaten bazen honi xina bat. Alkondarakin? Bat, kanpoan libre zinela eta pilak ez da, hori, Alberto egiten nahi dara. Bueno, tempuratik zerbait egiteko, beti lehenko irinetik pasa, eta gero, frijitu. Eta oin, ikusten duzu, temperatura 180 gradutan egon behar da, hori da izango zen egokiena, honek irristatu iten dit. Eta orain, utzi da zuen pixkat, denbora juten nahi zaiguta, hauek frijitzen, eta gero, eskuekin jango ditu. Eta lagunok, hemen zuekin, barazkiak tempuran eta jakitori saltza. Vale, delante. A ver, emer zenion? Claro. Korruskari. Nik hemen ikustut berdea pultxo bat, beraz nik aukeratuko... Kuiatxoa? Kuiatxoa. Ja. Berua. Baina, saltzarekin batera da, eta puntua maten dio, igual erositzen dut, trisol irina. Zan izonik. Baitu. Nik hemendik aurrera, hasiko neskubertoko la jartzen, hola, eta bihar, zuekin, hemen, egoten. Gauza berrixak ikasten.